Ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 17. saiora, azken saiora, ikasturteko azken saiora, Tuli? Hala da. Eta saio berez izango dugu, alde batetik ni izango naizelako gaur musika pintzatzailea, ni izango naiz arazo tekniko batzu daudelako irratian, orduan horren ondorioz ni egongo naiz hemen musika jartzen, Tulierekin batera asunto teknikoak koordinatzen, eta berezia da ere, gaurko saioan justuki soilik musika ez den gai bat jorratuko dugulako, izan ere ekainaren 25-etik 27 Burlatan Lumak izeneko jaialdi bat ospatuko da, jaialdi travesti bat, eta egun hauetan, kontzertu eta ez gain pintxak egongo dira, eta beste gauza asko. Beraz gaurkoan Lumakeko 3 kide mailaren bueltan ditugula probestuz, gauza guzti hauen inguruan eta beste gauza askoz gehiagotaz hitz egingo dugu. Ongi etorri, Hirukote. Eskerrik asko. Bai, egin dut hor matiz travestia. Ditu gaituzu berezi, hori oso itxizia da, ekainan. Ongi hasi gara. Bai, bereziak gara. Baina beste gauza gaztiezak. Justo saltatu dut izen, informazio garrantzitsuena. Bai, baina bueno, nortzuk zarete? Ni hasiko naiz. Ni Posidonia Ozeanika naiz, Arabako travestia naiz eta duela urte batzuk ja Iruñan bizi, eta hauek dira nire kideak. Bai, pues ni Celeste Poliester naiz, Gasteizkoa, esbitarra bisexuala, eta pues hori, pues berezia ere. Ni Albina Stardas naiz. Burlatarra naiz ere baina ez naiz Albina. Aize deitzen naiz, burlatarra non bezala, eta minoria guztiak ere bateratzen ditut, hauek bezala, esbitarra, eskerra naiz ere bai, pentsa. Euskal denetarik bai. Vegeta, eta ja, 7 urte ditut ja, eta hilordea daramat buruan, bera, euskal denetarik. Beraz, Poseidonia Ozeanika, Aizemin eta Celeste. Nola aukeratu zen dituzten izen hauek? Ba, nira izan zen ondartzan, goratzen zara. Bai, genuen, Celestek ja, zituen urte batzuk drag egiten, eta guazi ginen pizkat beranduago, eta ja, ideia zegoen nahi genuela egitea, baino izenaren bila geunden, eta baita, momentuaren bila. Eta niretzako bai garrantzitsua zela, badaude izen batzuk oso ondo aukeratuak, eta badutela como broma, badute hor como... Eta oso gaizkire. Eta... Baina niretzako zen como... Bai, eta geunden Mediterraneoan, eta... ni beti Mediterraneoan nago hor Posidonia Ozeanikarekin bueltaka, da landare baten izena, urrazpian bizi dena, eta batean izan zen, eta aukeratzen badut hau, eta horrela izan zen. Eta egia da, nire unibertsoa sortzeko aukera eman didala, eta horrekin, ez dakit, beti itxasoa buruan eta luketan eta gauza guztitan saiatzen naiz eramaten, así que oso proposa, nik uste oso posik nago. Orain aldatu dut, berez, klaro da, landare baten izen zientifikoa latinez, baina orain jarri dut zetatacarekin, euskalduna, laban pintzadak. Ikusi dut zerbait edukazula, antolatu da laban. Bai, eta beti euskera baita gure ardatza eta oinarri orduan beharra ikusten nuen eta aldatu dut. Pues nire historia ez da berezia, la verdad. Ni hasi nintzen, unibertsitatean uste dut izan zela. Duela 200 urte. Por ahí, bai. Aizemin eta biok ja ginen laguna. Ez WhatsAppiko haindi? No, claro, que va. Instagram, Instagram justu atera zen. Instagram lehenago WhatsApp baina? Puede ser. A ver, orain ez hasi. Bueno, eta baginen lagunak bai horri unibertsitatean eta aspertuta geunden eta esan nion, ateratzen man naiz egun bakoitzean hilorde batekin, bazarreko hilordea, bai, loka. Eta karo, hasi gintzen, pues, honekin, eta baia, gustukoen nuen kolorea izan zen urdina. Eta, pues, celeste, super profundo. Eta poliester? Eta poliester, pues, iratzen, lehen nintzen Celeste the Night, eta gero, pues, arropa batzuke ordenatzen, eta ikusi nuen, 100% poliester, eta esan nuen, Celeste poliester ze ondo! Eta horre,
ez nion bueltarik eman, ez hausnarketarik ezer. Baina oso polita da. Ja, baina ja da, como, bai, eta jende guztiak deitzen ditzen, ez asko gustatzen zait, ja da nire bigarren izena bezala. Eta kolorea baita, como zure... Bai, egia da, urdina asko gustatzen zitzaidala, eraman du nire hilea urdina ere, onerako urdina ere izan dut, baina orain, Baramat horiak, ze orain Albina Stardust naiz, nire, denak gara Albina Stardust. Eta nik aizemin aukeratu nuen, izan ere duela ez dakitzen bat urte. 4 urte edo? Ez, 3 urte. Bartartu genuen irakurketa klub batean Gasteizen, beti azten zait izena. Beti erraten eta... Irakurketa okerra. Ikusgune. Ikusgune kantolatzen zuen irakurketa klub batean partatu genuen, eta bertan Itxaro Bordaren liburu bat. Irakurri genuen, eta bada protagonista bat zeina aizemin deitzen baita, eta pertsona transa da, emakume transa, iparralderekiko kriston lotura du, beti egiten du abesti iparralde dona farlapurtarrez, edo zuberotarrez idatziriko abestiak, eta bar, eta pertsonaia asko gustatu zitzaidan, senyora bat zen, ni bezala, eta orduan izen hori hartu nuen. Eta gero, parada izan dut, Itxaro Bordarekin solastatzeko, eta arro da, behintzat ala dio. Zagutu dugu, bai. Seguro baiet. Ola ikusten bazaitu, seguro arro da gola. Egon dago ikusten, bueno. Bai, oso jatorra da. Zuek, hausnarketa handia izan duzuenik. Claro, eske gu, ni hasi nintzen drak egiten, bueno, gu hasi ginen hauzemin eta biok, zen nire laguntzen zidan. Bai, zen nintzen bekarioa. Bai. Praktikak egin ditun. Zortzi urte. Duela, 8 urte, bai, pandemia aurretik. Buah, ja, pandemia aurretik. Bai. Eta, claro, ja... Niretzako adibidez oso garrantzitsua zen, como, hori, izena edo pertsonaia baita bat sortzea ezberdintzea naiz, eta orain, ez dakit, ez dutain bestelako beharra izan, edo ez dudan, baino, bai, behar nuen baita, ez dakit zen ikantzerki egin dut, eta ibiltzeko modua, edo ez dakit mugitzeko modua, eta hori guztia lotzea, edo ezberdintzea nire pertsona, eta gero pertsonaia naiz, eta orain ikusten dut, ez direla guztiz ezberdintzen naiz, eta askotan hitz egiten dugu, como gure pertsonaietaz, de soineko hau Posidoniarentzat, edo belarritako hauek aizeminentzat, edo eta gu gara, no? Como gure buruaz hitz egiten, baina beste izan da. Nik erran behar dut gauzatxo bat, azu zaidala, izenaren inguruan. Aizemin hartu nuen, eta iztegian bilatu nuen aizemin, Viento del Norte dakitza jartzen zuen bezalaniaz, bueno, aize hotza oso polita. Baina gidoitxoarekin idazten baduzu, flatulentzia erran nahi du. Pedo, bai, alaxe da. Eta duela gutxi parte hartu genuen atarratzen antolatzen den Bekaturos jaialdian, eta bideo bat atea zitzaidan YouTubeen nintzelarik, eta azpideatziak zituen gaztelaniaz. Eta zer jartzen zuen, Posidonia Oceanica y Flatulencia participarán... Ai, pues asko gustatzen flatulencia, txika. Flatulencia, bai dut, Adams familiako beti esaten duzu. Beti esaten duzu, la inork ez daki. Flatulencia. Flatulencia dela. Bai, mikroa dut eta badakizu puzkerra itzen naizela. Nekien, zuen pertsonai deiten zeniotela... Zuk esan duzun kasuan, pertsona eta pertsonaiaren arteko ezberdintasun horiek, uste nuen parean jartzen zenituzten edo dituzuen izaerak direla biak. Pertsonaen arabera da, nik alaxe egiten dut, eta zuk ere... Nik ez dauka, nik ez dut bere izten. Ni naiz berdina. Nik orain gutxiago, baina gila da askotan hitz egiten dudala como Posidoniataz beste pertsona balitz bezala. Edo hori, askotan... Disotziatzen pixka bat, ere? Ez dakit, pero, hori... No ez dakit, zelan, dibidetan arroparekin edo askotan da, como, esto es superposidonia, ez dakit edo hori, kamiseta hau, paitor, sabes, eta hori, Posidonia, eta ni naiz bi, ez dakit. Ja, no, niri niretzat da... Zuzara, ja. Ni naiz, osea, badago jendea jartzen dela hile ordea, eta daukate beste personalitate. Ni batekin daukat, ja, osea, ya está. Baina, bueno, gira da... Nekatuta, izan celeste ojaiones. Izara batekin, osea, ya está, ezin dut bi izan. Ez, baina, showetan edo bestelako lekuetan edo, bai, jantzen zarenean, ateratzen zara beste energia batekin, igual, zure egunerokotasunan ez duzula erabiltzen, edo simpatikago, divertigarriago, ez dakitzen bultzatzen duzu zeure burua horretara. Baina hori du lanak, erran nahi dut. Bai. Baina, nik ez dut bereizketa hori. No, nik ez da. Egiten ez. Eta noiztiki
hasi zen zuen barruan drag kulturarekiko interesa? Aipatu zuen 9 urte, enekien duela 9 urte drag zeuderin Euskal Herrian, baina segurazki askoz gehiago, ez? Ez que oso gazta zara. Ni bai. Zenbat urte dituzu? 27 nik. Bueno, ez dakit zuek zenbat dituzuen, baina... Ni ere 27. Nik amasai. Nik 27ak baditut aspaldi. Badaude, hemen badaude. Bueno, pues ni orain egin ditut 35. Nik ez dut esan gadi. Baina, Ondo eraman. bai. Interesa noiztik izan zenuten, zenutkaten referente modukorik bai Euskal Herrian, nola eraiki zenuten zuen izaera, bueno, ez dakit galdera zabala da, baina zuek ere zabal erantzuteko modukoa. Pues, es que, claro, guazi ginen, zu ikusten zenuelako RuPaul Drag Race. Ez, nik... Bai, zemin travesti aurrez, bueno, bai, ni travesti jaio nintzen, sortu nintzen. Bai, olentzerok iliordeak ekartzen zizkidan, nire txikitako argazkiaz kuskusiatzen maituzu beti travestitu nago. Hierroekin, soinekoekin, familia oso jatorra da, iaren errateko, eta hor banuen kaxa handi bat, erropez josita eta iliordekin eta bar. Eta gero noiz eukinun edo noiz jarri nion izena gustatzen zitzaidan horri, unibertsitatean nintzela, edo Jogurina Boroba izan da, kristone referentea eta beti izanen da Euskal Herrian Laotxoarekin batera oso erreferente potentea. Araban la polaka, ez da? Bai, ere. Karo, ez que zegoen aizemin, hori, drag asko gustatzen zitzaiola eta nik, oie, venga, makillatzen zaitu eta, egin irekin nahi duzuna, venga. Eta zu beti izan zara, mine bat travestire bai, Hombre, bai, txikitan ere. Eta, karo, elkartu ginen gubiok, eta, bueno, pues, sortu zen Celeste Poliester, que izan zen biona, egon ginen urte asko biak elkarlanean, bera makillatzen zidan, bueno, lukak egiten genitu elkarrekin, eta azkenean loratu nintzen. Loratu zen. Eta izemin sortu zen. Baina, azkenean urte asko. Zer referente travesti gehiago. Lucrecia, adibidez, oso travestia zen. Kika Lorazia asko ikusten genuen. Ja, Euskal Herrian. Osa, erran nahi dut, txikitatik ez dakitze. Lucrecia esaten duzu los luniseko. Boi, oso travestia. Eta Letizia Sabat, nireako usatzen zitzaidan Letizia Sabatera eta travesti bat da. Ja, egia. Nire egia da, que hor, nora deitzen zen, pelikula hau, La Reina del Desierto, Priscila hori asko gustatzen zitzaidan, ere, eta, baina, bueno, ere, guazi ginenean, Donatelan ikuste ja zegoen drag egiten. Baina bakarra zen hemen Bai, gero justu hasi zen ere, Albina hasi zen gutxi gora bera gurekin bater, osea, eta, bueno, pues ja, hor elkartu ginen Nafarrako travesti asko, eta ja, pues, elkarlan. Eta gero telebistak asko egin du. RuPaul Drag Race programa horrek kriston arrakasta izan zuen, hainbat herrialdetara edatu da, eta orduan horrek ere bere eragina du, bereziki oso gazteak diren belaunaldietan eta bar. Horrek ere izan zuen eragina gure kasuan. Nik ez dut ukatuko edo Albinaren kasuan, edo ziurrenik. Bai, ze gogoratzen duzu esan zina, ikusi behar duzu gustatuko zaizu eta esan dion, drag egin behar dugu. Bai. Alaxe izan zen. Eta begira. Nik ezagutu nuen Celeste, eta antzerki egiten nuen, eta hortik esan nion. Egunen batean saietuko gara, egingo dugu zeo zer, eta hortik. Influencer. Bera, zerrua. Nire errua Celeste. Bueno, maiontako veterana. Ez bizitzan, Bizitzan ere bai. Bizitzan ere bai. Veterana de todo. Eta denek munduko edo Euskal Herriko jende gehienak irudikatzen du dragaren inguruko imaginario moduko bat, baina ez dakit zehazki definitu dezakezuen zer den drag kultura, drag izatea. Imaginatzu zerbait zabala dela eta bakoitzarentzat zerbait dela, lehen zurekin hitz egindakoa bakoitzak ematen du izaera bere muturrera, bere izaera pertsonalaren parte da, banatzen da, bueno. Sentitzen dut asko solastatzen nahi naizela, beraz, bat duzu zuek hasi eta bestela, nik jarraituko dut hasi. Zer da drag kultura edo zer da drag izatea?
Niretzako ez dakit artea, baina bueno, bai nik uste artearekin lotura handia duela, azkenean badago produkzio handia, nik uste asko lotzen dela tabernekin edo pues igual gay tabernekin, hor dagoela gauean eta horrelako abestiak egiten eta nik uste historian zehar izan duela hor bere lekua, baina orain eske asko zabaldu da, eta nik uste gainera drag eta travesti asko egon direla historian zehar bere historia edo ez da asko zabaldu edo ez da asko luzatu, gainera nik beti esaten dute zabatze lan handia egon da, edo bueno, ez da transmititu hori, baino denbora duela asko egon dira. Orduan, asko lotzen da hori gauarekin, abestearekin, edo lipsina egitarekin, zelan da lipsin? Playback moduko bat egitarekin, eta baina badu hor atzean como lan handia bai makillajarekin, bai arroparekin, ze gehienetan, igual orain ezain beste, baina dena sortzen da, edo dena sortzen du pertsona horrek. Ez dakit, nik uste nahiko performatiboa dela, muturrera eramatea, dena handia, dena brillo dena, ez dakit. Aldi berean bat osakontasunik, erran nahi dut, ezinbesteko lotura du generoarekin, ezinbesteko lotura du genero adierazpenarekin, eta aipatu duzun ezabatze prozesu horretan, bereziki emakume transek kriston papera jokatu zuten, eta hori izan da ezabatu den zatia, ez gizon gehiek egin zuten edo sortu zuten hori, baizik eta emakume transek sortu zutena, eta ezinbesteko zutabe izan dira arte edo dena delako honetan. Eta nik ere uste dut txikitatik beti izan dudala interesik edo dena delakoa, eta generoarekin lotzen dut. Orain, pixkat distantzia hartu dudala, nire barruan banituen zalantzak, nola baita erraiteko, eta generoarekin lotzen dut nire interesa arte honekiko. Bai, ezken ere ere izan da beti, hau, nik uste ere zuentzat da, nola, ni beti izan naizen moduaz da espresatzeko, ni drak egiten dudanean da, ni naizena erakusten dut, ni joan naizen moduan, zure uneko. Hori da, eta egia da, niri ere drag asko lagundu dit, bai, feminitatearekin, ze nik asko, niri zitzaidan gustatzen asko feminitatea, ze beti da, arroza neskentzak, ez dakizer, zara neska, soineko agentzi behar dituzu, ez dakizer, eta dragari esker, hori, feminitatea lortu, aurkitu nuen, eta orain oso gustora noa, hilea orain kolorez daukate jarrita, nire eguneroko bizitzan, ni naizein moduan atera naiz ere dragari esker. Eta nik uste zuei ere gian gertatu zaizu. Bai, eta baita jolasteko edo esan nahi dut, hori, asko aldatu esakezu egun batetik bestera, ez gaurko hile ordea horrelakoa da, hori da, bai, egun bakoitzan sortu alduzun nahi duzuna edo. Munduko guztiek nahiko lukete hori. Claro, hori da, ez dakit. Bai, arranda, bai, oso divertigarria da. Eta kriston paper, ze adibidez, kontatuko dut, ez dago... Ez dago inor ikusten. Ez da inor ikusten ari. Irakaslea naiz, irakaslea gara irurok gainera, eta nik ez nuen ezera ipatu giaz adibidez nire ikastetxean. Baina podcast bat grabatu genuen gela honetan, Albina eta Divina Komediarekin, eta viralizatu ginen, eta ikasle guztiek ikusi zuten travestea ginela. Bueno, Kriston Arrabotxa sortu zen hasieran, eta nik uler dezaket, ze, klaro, nire euskara irakasleak hilordea darama bere denbora librean, pues bueno, nik ere flipatuko nuken bere garaian. Baina orain, hainbat hilabete igaro direla eta uste dut oso funtzio garrantzitsua bete genuela. Ze ikasle asko eta asko gertuatzen zaizkit erraiteko maite dutela draga eta Maruxa gora eta gure ikuskizunetara etorri dire eta disidentziaren parte diren horiek, nik uste eskertu dutela nire presentzia horrelako figura bat. Bai, eta unkitzen nau, ze hasian eskutatzen nuen hori, azkenean. Eta gu horrela etorri garela gaur eta gure erabakia dela igual feminitatea gehiago antzestea edo ateratzea, baino
badaudela modu asko drag egiteko, bai dragkinak, bai maskulinitatea, edo, bueno, igual itxura maskulinoa, baino gero ez da maskulinitate hori. Bai, gero badaude estralurtarrak eta nik behin egin nuen monstruo, bueno, eske, bai, eta gainera, niretzako da, como oso interesgarria, bueltak ematea horretara, ze antzestu nahi dut egun honetan, ez dakiz edo, askotan hitz egiten dugu, nola goaz egun honetan. Ba, ze emango dugu, que servimos, ez dakit, ez? Zerbitzatuko dugu. Bai, rolen inguruan, aipatu nahi nuen ere... Lasai. Sí, claro. Rolen inguruan, itzegin nahi nuen... drag kulturak zuzenean zer ikusia daukalako queer pentsamenduarekin eta generaren abolizioaren pentsamoldearekin, baino aurrekoan flop kultura nahi zuzen ere elkarrizkatu dutela altxaliliko Indart aipatzen zuen berak bere buruan arritzkoa ikusi zuela generaren rol batzuen birprodukzioa jasatea drag emanaldietan eta guzti horrekin. Orduan, hor dago dikotomia edo berak azaltzen zuen dikotomia moduko hori generoaren abolizioaren aldeko postura bat irmoki defendatzea, baina aldi berean emanaldi horiekin inolaz ere ez dut uste rolak betikotzen direnik, baino bai badagola nola baiteko birprodukzioa? Bai, uler dezaket, bai. Gero, aldi berean ez duzu inoiz aurkituren zerrekindik eroskin horrelako makume bat. Bai, osea... Seguro ez. Bueno, nik flipatuko nuke, osea, izanen itzateke... Batean Poseidonia gertuko da... Nik uler dezakit nondik datorren pentsamendu edo ideia jakin hori, baina uste dut guk ez dugula buruan bagoa ez rol estereotipo horiek, ez da, mantentzea edo plazaratzea, baina ezakit. Nire batzutan sortzen zait kezka, edo igual segunetaz eta hierretan, edo eyeliner egingo dugu, super makillajea o egon garelako, baina aldi berean baita igual hartu behar dugu bueltan edo hori feminitatearekin. Ez, badirudi emakume bat asko makillatzen bada ezin dela feminista izan edo horrelakoak esaten dira edo entzuten dira, segunetan nondik gero nire ingurunean ez, baino badaude horrelakoak orduan. Eta esteko oinarrian beti lotzen dugulako feminitatea emakumeekin eta ez du zertan. Ni beti izan naiz biziki femeninoa eta ez nintzen emakume sortu, erran nahi dut. Beraz nik uste oinarrian hori dagola. Ez da, eta ez, haizu, barra egiten ari zara emakume ez edo denalako ez. Ez, feminitatea, bai? Ja, eta ni nintzen, ni asko jokatu nuen, ez nintzen feminitatean ikusten, orduan maskulinitatean ere, nengoen, hori ez nituen soinekoa jantzten, eskonak jantzten, nengoen oso maskulinoa jantzten ere eguneroko bizitzan. Eta, ere niri, gustatzen zait hori, feminitatearekin jolastea hor dragean ere, ez dakit, hori, da jolastea pizka bat. Da nola, ez nahi sartzen betiko roletan, baina jolastu dezaket horrekin, ez dakit, da, pizka bat arraro, baina akoitzak, no? Eta kezka hori ere partekatu dugu, izan dugu, baina nik uste dut, azkenan errespetuz egiten baduzu. Hori da. Nik uste errespetuz egiten dugu. Iraingarria izan. Bai, eta gero, hori, akoitzak bere. Eta evidentea dela ere ez zaretela eztabaida horretan sartu nahi, esan edut, eztabaida ez dela rolen betikotzearen asunto hori, ez? Mai gainan etzen dena beste gauza bat dela. Uste dut guzti kontrakoa egiten ari garela. Gero, ikuspunta eta begiradaen arabera. Bai, baina gero baita hori, gu horrela agertzeak badu eragina eta badu erantzun bat eta badu hori kaletik edo kotxea aparkatu dugun lekutik ona aigatzeko, oso divertigarria. Prozesu hori oso divertigarria da normalean, jendeak flipatzen. Eta zuek zesetitzen duzu, momentu hortan. Nik hasieran
beldur nintzen asko, hori gorrotatzen nuen kalean egotea horrela, gorrotatzen nuen orain hobeto eta lasaiago baino hasieran. Eta gehiago disfrutatzen dut, jena gelditzen da begira, eta ni beraiei begira, tipo. Edo bizilagunekin igo gailuan, ateak irekitzen dira, kaixo arratsaldeon, bai arratsaldeon. Ja, ni orain ondo, baina hasieran hartzen nuen txupito bozak, ateratzeko kalera, eta nik ez ditut txupitoak hartzen. Baina ja nengoen, plan, venga, bagoaz. Hasieran ez nuen gustoko, ez da. Eta gainera guk ateratzen ginen, holan, Gazteiztik, baina, bueno, paseos, bai. autobusean, Done jakue bidea. Bai. Egiten genuen horrela Gasteizi. Bai. Eta, claro, pues txupitiko, porque bestela. Baina horrek ere lagundu gaitu nik uste. Zuten lehenengo egunean, ni urdinez margotuta, Gazteiztik. Oie, eta erregearen bizitarekin. Poliziak, bai. Bueno, pues mira, ya como naiz. Baina papa oso travestia da sentitzen dut. Lupin horrekik eta erabiltzen zuen perra eta brillo joekin nik sentitzen dut, baina hori, papa ez bada kamp, ez dakit orden kampa. Eta bai, baina, eta horri aurregitean ikuste ere, aurregite horrek lagundu nahuela ni. Ez dakindik edo nire buruaekin bakak egiteko eta naizen modu hau ni bestela ezingo nuke klaseak eman. Osea, beldurrak endu diot, ez dakit, bizitzari. Hombre, imaginatzeu lagunduko duela asko esposizio mota honek, bizitza osorako, ez bakarrik momentuntarako, izik eta... Amini bat lotxagabe bihurtzen zara. Bai, hori da. Lotxagatzen duzu bidetik eta eskirtzen diota izen behin prozesu hori. Nik ere, orain joaten naiz pijamas, eta egitera... Gazteiztik, ez gira berdin zen guztia. Zuke jeri, zuka da hori, beste drakonata da. Ja, klaseak emango duzkala, baiga, nik hori guztoko dut, bueno, ja, igual beste gauza bat da, baina resakarekin, ateratzen naizela nire Coca-Cola eta nire Gublinsak erostera, lo voy a performar, ez dakitzelan esan, bai, jarrintziko dut beta horrekoak, ja, pijaman, ez dakitze, hori da beste antzesteko modu bat, eta beste paper bat, eta beste momentutan, baduzu energia hori, hartu aprobetsatu. Claro, eta hori. Baina esko laguntzen du, bai. Bai, total. Jarrituko du urronditan. Venga. Ai, ama. Ez, lasai. Azken urteetan baina baritu dela Euskal Herri mailan ja queer pentsamendua edo drag kultura barrabiltzen dituzten adierazpen artistiko desente bai musikan eta bai beste nolako adierazpenetan. Horrek aurrera pauso asko ekarri ditu Euskal Herrira, gero ere reakzio bat egonda horren aurrean, biztan den bezala. Ze puntutan kokatze duzu Euskal Herria, nola ikuste duzue giroa behintzat erosoak izan barko liratezkeen espazio horietan, ja nahi sartuko Vox edo UPN-eko nazkagarri batekin baizik eta behintzat normalizatu barko liratezkeen espazio horietan. Nik 3 hitz erranen ditut eta zuek esan, herri korrika. Guau, ja. Zer izan zen hori? Birritan partartu korrikan, aurten eta dola 2 urte, kilometro bana erosi dituen bere momentuan, duela 2 urte Murtxanten, okeraz banaiz, eta urten hemendik gertu Berrioza, Beria, Orkoientik gertu edo. Eta kriston gorrotoa jaso dugu, sare sozialetan, eta bueno. Beraz badago oraindik zer egina. Egia da nik showak egiten ditugunean eta bai ikusten dudala como harrera oso ona, edo adibidez nire herrian agurain dela hasi ginela drag egiten agurainen eta izan dugula harrera ikaragarria egon gara leku guztietan, jendea etortzen dago ikustera ora txosnetan ez da barkatu. Eta hor bai, sentitzen dugu nire herria niretzako izan da beti oso arrotza eta orain da nire leku segurua drag egiteko adibidez ez esan behar. Hori, horrelako lekuetan edo soak egiten ditugunean edo, gure ingurunean nahiko kuirra denez, punto. Bai ikusten dudala, como harrera oso ona, baina egia da, gero, irekitzen duzula pizkat atea, eta batean jasotzen duzu leku guztietatik, eta hori adibide erraza korrikarena. Hori izan zen, zare sozialetik, oso pertsonalak, oso gauza asko nahazten, irain asko, eta orduan,
baino baita travestiontzat, bai gorputz ezberdinentzat, bai kultura edo ideologia ezberdinentzat. Orduan aurrera pauso nahiko txeman direnik uste dut. Bai, eta festeta, esan nahi dut, orain bai hemen San Ferminetan, bai Gaztezko jaietan, bai Donostiako beti daude travestia, bai Albina, bai Esusi, bai Marusak, daude gauztiet. Nik uste oso. Orain gutxienez badago ideia hori de zeozer queerra, ez dakit behar dutelako edo sartu behar delako. Seguro gogo dela talde bat queerra hor esaten. Sartu behar delako. Baina lehenko bat betetzen ari gara eta listo, eta badakigu hori, eta maizan hitzetan ematen da hori. Ekaina da, etorriko zinateken show bat egitean ere tabernara, baina badakigu zertako den, ez bakarrik, bat jaialditan eta... Eta zuek horri baietz esaten diozue, esan nahi dut jaialdiaren arabera eta antolatzailearen arabera. Baina adibidez, nire nik lan egiten dudan ikastolan, da como oso divertigarria orain hitz egiten dugu Marusetaz eta beren kontzertuaz eta dago apaiz bat gurekin lanean que dago superfan Marusak eta Marusa bai, eske guk da medio católico, bai, hori da, concertado, ¿no? Itunpekoa, bai. Eskola eta pues daukagu apaiz bat, dagoela hor, pues irakasle moduan, eta etorri zen Marusen eta Poseidon eta Bion show batera, eta orain da superfan, eta eta nere da fan eta homosexuala, hori azteko mi pequeña señorita gertatzen de bai eta nere lankide askok pues orain gaude astelenetan Marusez hitz egiten eta joan ginen Marusak ikustera. Eta hori oso ondo dago, dira pertsonak ez dutela inoiz dragari buruz ez da pentsatu ere egin, eta orain ezaguten dute, eta ikusten dute beste gauza batzuk, eta pues travestia, eta bueno, pues oye, pues... Ibidea luzea da, luzea da. Adibidez, badugu Albina telebistan, baina bakarra da, eta bizikion egiten du Albinak, ez dio meiturik enduko, ikaragarria da Albinak egiten duena, baina bakarra da. Nork du arrakasta musika gintzan? Marusek. Erran nahi dut. Aminika, poliki, daude gauza ona, baina ere hainbat gauza lortu dugula, baina liberan badago orain. Geran leku gehienetan edo askotan gaudela tantaka. Bai, hori da, tantaka. Eta talde batekin, travesti batekin nahikoa. Ja, hori da. Hori erabiliko dute hainbat pertsonek. Badugu travesti bat, ja. Txek. Hori da, txik. Eta zemat gizon talde ditugu. Milioika. Eta ez dut erraten, badugu gizonez osaturik dagoen talde bat txek. Ez. Nahi dut. Poliki aurrera ginen dugu. Eta zuen emanaldi horietara hurbiltzen den jendeari zer sentiarazi nahi diozue edo ea hausnarketaren bat bilatzen duzue pertsona hoiengatik edo imaginatzen dut lehenengoa dela zuen disfrutar, baina ez dakit zerbait gehiago bilatzen duzuen pertsona hoiengan, ea espazio aske bat aurkitu beraientzat edo hausnartarazi zer. Niretzako garrantzitsuena da hori espazio segurua izatea, bai guretzat eta bai beraientzat. Hori igual leku batzuetatik deitzen gaituzte, baina nik ez dut nire burua hori ikusten. Ez dakit seguro, baina igual edozein gauzaren aurrean erantzun bat egongo denik, ez bada ziurtatzen nik ez dut nire burua ikusten, eta hor dauden pertsona guztientzat erosotasun hori, eta hori alden neurrian eta beraik nahi duten moduan, eta neurrian bai, ez dakit askatzea, baina hor disfrutatzea, luma, mota guztietako luma ateratzea, ez dakit, niretzako juerga giroa edo musika eta bada oso leku askatzailea eta beraiei hori ailegatzea baita, hemen da nire burua hau dantzatzen 5 minutuz edo ez dakit, baina gutxienez horrela bada, niretzako pai bat izan eta baita hori, beti,
barregitea, disfrutatzea, nire txikitiak erakustea. Behintzat aske izateko eta zeure burua izateko tokitxo edo oasis txikitxo bat aurkitzea. Jo, eta agurainen lehen egiten genuen gehiago, baina hori papetan etorten ziren 50 urteko, 50 urteko emakumeak eta bapatean. Kuir bihurtu dugu agurain, gure erroa da hori. Non daude bisexualak eta bapatean ausartzea, bere burua horrela identifikatzea eta bere lagunaka, eta no seke, horrelako pariak beste batek titiak askatzea, beste batek que si el marido, que si el divorcio, no seke, eta hori bai izan dela. Bai, batzuetan deitzen zaituzu, pintxada bat egiteko eta zuk uste duzu, zerezean geratuko dela, erran edut ez du misterio handirik. Baina horrelako momentuak oparetzen dizkizu, eta pentsatzen duzu edo behintzat, erratu duzu, bueno, zertarako balio izan du. Ez da bakarrik Sonia Iselena edo entzuteko gunea baizik, eta bueno, pertsona hau lasai sentitu da hau egiteko edo hau esateko edo ez dakit. Orduan nabaritu duzu agurainen nolabaiteko aurreraposo edo normalizazio moduko bat. Bai, ni orain oso arronago nire herriarekin eta baita sortu genuen talde queer bat, Zokorrak deitzen dela, eta aprobetxatuko dut promo egiteko, gero. Baina hori horrekin eta gure presentzia justo, baina elkarrekin egindako lanaren bitartez, bai lortu dugu horregotea eta horrelako lekuak sortzea, ze ez da bakarrik gu han egotea, baizik eta badakigu leku horretan jendea lasai egongo dela, edo gutxienez erantzun bat egongo dela, mundu guztia gaude superradise naiz eta gu holtza gainean egon edo dena delakoa beti gaude, eta bai, orduan esan behar nuen, ekainaren 26 agurainen gure Zokorrak taldearekin antolatu da ez da jaialdi, bada aldarrikapen eguna eta orduan badaudela ekintza pilo bat eta nik uste oso garrantzitsua dela orain herrietara joatea edo gutxienez herriak entzutea. Hori da. Ze hor dago koska eta hor dago lana, queer ruralak eta lan handia dagoela horren atzetik, anistasun handia dagoela, igual hirietan banatu aldituzu hemen bisexualak eta ez dakize, ez da gero guztiak elkarlanean egon baina hor guztiak nahasik gaude, adinez berdinetakoak lan handia dago eta gurainen ekainaren 26an gertatuko dena, badago denetarik. Eta zailagoa da zure tokitxoa aurkitzea, herri txiki batean. Agurainen ikuste hori sortu dela eta badagoela oso polita guretzako. Bai, ja, agurainetik ibiltzeko modua, baina sentsazioa niretzako aldatu da eta Zokorra taldeak lan zoragarria egin du eta beraz animatu. Ekainaren 26an okerez banaiz, ostiralarekin. Pasatuko gara bestatik besta eta joango gara orain gaur hemen zaudeten arrazoiaren muinora. Lumak Enik ez dakit zerren hori. Azalduko dizuen. Azaldu sarreran. Abestia jaldi bat, burlatan espatuko den. Erratu dute traumak azten direla. 5 urtez, ja. 5 urtez, gure urtengoa da, bai. 5 urtez, Lumak travesti festa egiten burlatan. Oso posik gaude. Bai, Maruxak taldeko Dianak eta Ritak antolatu zuten estreinako zuela 5 urte. 5 urte, ez dakit hau, garagardo batekin sortu zen festival bat, ez dakit oso ondo nola sortu zen hau, baina da ikaragarria. Ni gainera lehenengo Lumak travesti festen egin nuen ere lehenengo showa, eta zeni urte asko eman ditut drag egiten, baina ez nintzen hau sartzen hor eszenatokira ateratzen, ze bendura asko ematen zidan, eta beraiek konfiantza eman zidaten, izan zidaten, guk uste dugu ondo egingo duzula tal, eta egin nuen hor nire lehenengo showa, eta ikaragarria izan da, eta gustatu zitzaien, eta 5 urte da. Hori izan zen zure lehenengo show, orduan. Eta egin nuen Ai Mama, eta no eres gorda eres ancha de caderas, eta ogra que todo lo logra, eta izan zen oso berezia, eta estreinatzeko, hasiera oso xumea izan zen, baina oso etxeko punk da dena eta oraindik bada, auzolan asko dago, egiten dugu guztien ekarrekin. Auzolanean oinarritzen gare, ez dugu egiten diru irabazteko inondik inola ere, ez dela genuke ginen.
Eta bai, lantaldetxo bat osatu genuen bigarren emanalditik aitzina, nik uste. Bai, nintzen hor, soa egiten lehenengo urtean, nintzen erregidore, pentsa. Eta misgenderin. Ez dakit, pues, gustatu zitzaien edo marusei, pues, oie, eta esan ziguten, oie, talde motorrean sartu nahi zarete, eta esan ginen, bueno, pues, venga. Eta, ole, pues, hau laguaran urtea talde motorrean. Bai, lehenengo bi emanaldiak udalparkean eman ziren, baina gero, bueno, soinua eta zarata eta zela kausa. Eta zaka, hirugarren ediziotik aitzina Ermita Berri ikastetxe publikoan egin ohi dugu, aurten erean izanen da, kainaren 27an, eta hori. 9:30, baina lehenago daukagu Aimarzetan. Bai, gazte gara gu. Bueno, travestiak gara. Hori da, travesti... 10 minutu de... Bai, Aimarzeta egongo da lehenago Ermita Berri, baina lehenago ez dakit ez sortziak aldera. Baina, bueno, informazio guztia lumak.fest Instagramean duzue, hor duzu errutegia. Eta gero guk ere emango dugu pintxada bat, travesti guztiek, gero ere 20... A ber, zer da, ostegunean? Claro. Vale. Hasi zen egun bateko gauzarekin zuan hori da. Eta orain bihurtu da, aste beteko edo gehiago irauten duen jaialdi moduko batean. Iragan urtean burratako udalak ematen digu dirua, eta inaik hau antolatzeko, eta orduan ia zerran ziguten. Zergatik ez duzue, uste zuten, bueno, egun bakarran ematen zela ez da guztia. Zergatik ez dituzue... Hori, ekitaldi edo zera gehiago antolatzen. Eta orduan iaz solastu ginen edo jarri ginen harremanetan Madrilgo La Caneli deitzen den travestiarekin eta zinema saio bat antolatu genuen eta bertso poteo boieroa. Eta itzaldiren bat? Baina hori izan zen aurrek urtean guk egin genuela itzaldi bat. Hirugarren, gero itzalitxore bat ere egin ohi dugu. Eta aurten, urtemuga edo dela zio, berriro ere, hainbat ekitaldi eta ekintza eta antolatu ditugu, ostegunean. Nire gaia. Ostegunean plasteraturekin batera antolatu ditugu herri kuirolak, hori itzadin dugu bizitzetaz eta askotan txikiak izan ginenean kuirrok, ez dugu gure lasaitasun osoarekin edo jolastu eta orduan da bidai moduko bat kirol horietan partartzeko buelta eman da eta hau dena girotua musikarekin, DJak, pasarela, izango da kainaren 25 zeiterditan Udal plazan, okeres banaiz, Larrañeta plazan, eta 6:30 edo zein hori da. Eta gero pasarelatxo bat Jumai tabernara. Pintxoak hartzea, garagardoa dena bikain, pintxada bat, batzeratuko eskutik. Eta gero, hortiralean, hori da, badugu Ilorde tailerra aurrendako, ze uste dugu gore presentzia datu behar dugula adin guztietan. Eta orduan, burratako igerilekoetan anegonen gare, nahiko homofoba, ze, klaro, ja, urarekin. Igerilekotik oso gertu gaude, eta hori nahiko arriskutsua da urendako, baina, bueno. Baina, anegonen gare. Hori da, eta gero errepikatuko dugu Lakanerirekin, egingo dugu zinema Aire Zabalean. Jarriko dugu pelikula Mistakoaren bo edo horrelako zeozen. Mistakoaren bo erronen nuke. Baina ez nago uneko nuen zigu. Bai, egingo dugu hor zinema kulturetzean, burratako kulturetzean hor kanpoan eta, abertzelan kaneliekin super ondo, izango da ikaragarria, eta hori. Hogeita zazpiama dugu lumak, jaialdia bera. Eta goizean ere tailerrak. Makillaje tailerra, da. Euskal gauza asko. Axular kulturelkartean, okerez manaiz, amaika terditan edo... Guztiontzat hori joateko pizka bat drag, lumak travesti festera, arratsaldean, eta gero hori, arratsaldean, Aimarzeta dela zoragarria, hor, RH-ko eta antzatzeko. Eta... oso garrantzitsua da bai, ez dakizen nire kamera, hor, solastuko naiz horretara. Igandean, ekainaren 28 da, eta manifestazio bat egonen da Iruñean, eta oso divertigarria da, lumak travesti festera joatea, eta musika entzute, ikuskizunak entzute, Aimarzeta gora, Aimarzeta bera, baina gure presentziare beharrezkoa da horrelako manifestazioetan. Beraz, 28an, bestondorekin eta guzti,
12 gainera, kaldatu dute. Goizeko 12 da? Bai, uste dut baietz, ikusti nuen Instagramen. Claro, iganda izaki. Bai, orduan, bueno, baina hori ere, Instagram. Baina... Eta, segingo duzu, lumaken, segertatuko da? Nolako izango da? Nik beti bezala ridikuloa. Ni dantzatuko dut, daukat koreo bat. No. Bai. Zuk? Bai. Horrenik ez da ikusi, Claro, ez du, desigururik, baina... No, hau izango da, nora esaten da, en plan, berezia. Dantzatuko dut, neomak izango dira ze beti daude, nik beti egiten dudanean show bat, beti neomak sartu behar ditut, zerko gustatzen zaizkit, eta, bueno, pues, ikusiko duzue. Nerea, base... Onda teratzen bada... Badira sorpresa anitz, aurten ere. Ze urtemuga da, ez da bakarrik gure urtemuga, horretara ez dut gehiago erranen, baina ez da bakarrik gure urtemuga, orduan kolaborazio ezberdinak egonen dire, betikolez jogurina boro izanen dugu, nola ditzen da, maistra lan horretan, eta oso berezia izanen da. Jakin nahi badute, etorri behar dira. Hori da. Que, hombre. Nik uste oso giro polita sortzen dela, eta ez baduzu, bueno, igual, como mental, no? Baina, ez baduzu ezagutzen, horra llegatu arte ez duzu ikusten dagoen ze giro zelako adin guztietako pertsonak, ez dakit, fantasia denbora guztian travesti, zema travesti gaura, 1500 travesti hor bat, beste bat, show agora, beranka agora, espagat, bat. Eta gian gu ez gare ohartzen ze jota fuego gaude antolakuntzan, baina... mota askotako pertsonak datoz, normalean lumak travesti festi ikustea. Eta gainera gauza bat, doainekoa da. Hori da, musutruk da. Kultura doainik. Dena da doainik, Bai, nik uste dut kriston papera egiten duela lumak. Bai, eta bertan gertatzen dena jakiteko, hurbiltu dadila homofobia, bestela homofobia. Bestela kontatzen badugu jende ez da etortzen, no. Hemen intriga saltzen du. Hori da. Hemen utziko dugu, elkarrizketa, bai, ja zortzitan izten dute irratia, ja batean izten dirateak, eta barruan gelditzen dena, barruan geldituko da betiko. A ber, nik hemen egonan naiz hitz egiten urrengo, bihar arte. Egon gaitezke. Joango dira horatzean daudenak, joango dira ja etxera, hori bai, eta gelduko gara hemen. Eskerrik asko gonbidapenagatik, bai. Oso gustora, egon gara, bai. Eta hortxe duzue, lumak ongietorriak zarete. Ayo! We got one chance and then it's done. So be who here and speak your pain and receive the love. Don't let that cunts get ya. Don't surround yourself with ones that bless ya. Tog sacken, tog an all nagunis guest ya. It's great, get dangin', go will and seal, sure, dead ya. On a knee, fella thunder and there's magic. And if there's a better way to live, I gotta have it. Because I think all day, but when I drink I'm okay. Gets further away, every time I try grab it. Underneath, all the chattering is heaven. Got a little peak one day, made me feel like I was 7. I know it exists, but I can't stop getting pissed. One more thing, I'll be added to the list.